bisitan etorriak eta besteak bertan bizi direnak. Amerikoan niz, baina hangoa niz. Han sortia, han azia eta hango ideiak. Noiz torri, Estatu Batuetara? Badota hoita zazpi urte honetan, 2019 nina amekitat. Eta unitzen detorri zen handik onata? Orduan ez, azkenan izan. Eta zergatik? Zergatik, erran hau zerbait. Arzen inmear nizala, eta arzen nizan. Eta ene burian, ez zen arzen goa. Ene burian zen, nahi nien eta batzelea izan, amekitan. Jardinero erraten dena, ez? Jardineroa. Eta barakin gehiago patua ziela. Hemen. Eta gero, zortzi urte ditut ardikampuan. Hene karta berdia izan, nola da, karta berdia jaren nako indut hori. Eta gero, urte hilan da, koriko antolak, joni sarrezkoat. Eta hartzain nun ibili zinen? Bekazbilen. Eta Delano, eta Losti, zaingurotan. Eta hau, zortzi urte hori hemen. Eta zergatik ez zinen itzuli Euskal Herrira? Hori da. Lehenbiziko kiro urtea pastutalak hemen, jone izan berriz gihile bat. Eta han, enin, hau ez da neria. Berrizinen gihile eta ordeinin, hau neria. Orduan, Amerikan lan egin, baina bihotza Euskal Herrian. Bihotza Euskal Herrian. Eta joaten zara bisitara edo noiz bai? Batota hamos pieieginak, ene hoita zazpi urte, hoita behatzi urte menizela, batota eta hamalau pieieginak.